Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, grabitate unibertsalaren ariketa bat ikusiko dugu. Kasu honetan esaten digute planeta bat duguna, eta planeta honek bere orbita maiztasuna 3.000 segundokoa dela. Esaten digute beraien arteko distantzia, gogoratu beti zentrotik zentrora, 4,2 ber 7 metrokoa dela. Esaten digute zein da planetaren masa. Azkenean, kasu honetan formula danak bezala, gu jakin behar dugun datu garrantzitsuena da G. 6,77 bider 10 ber minus 11 newton metro berbi zati kilogramo berbi. Oso astuna naiz beti esaten dizudalako, baina hau beti jakin behar duzue. Ze azterketan ez badizuete muten, ariketa horretan zer izango duzue. Beraz, oin zein da erabili behar dugun formula? Izango dugu. Maiztasuna, T berdin, bipi, bider, errokarratua, beraien arteko distantzia, ber 3, zati, G, bider, M. Gure azkenean, eskatzen digutena da, M izkia. Beraz guazen hau despejatzera. T berbi, berdin, lau, pi, berbi, R ber 3, G, bider, M. Hemen azkenean egin duguna izan da, bi aldetan berbi egin. Bai hau dana, eta T berbi eta berbi. Horregatik T berbi eta dana berbi. Oin, M beste aldera joango da. Beraz, M berdin. Lau pi berbi bider. Erro ber 3, zati G, T hor goian dugunez, kasu honetan bera fan behar da, T berbi. Eta oin ja, M ja azke dugu. Beraz, oin, M kalkulatu dezakegu. Oin datuak formulan sartuko ditugu, beraz izango genuke. Lau pi berbi bider distantzia, lau koma bi bider. 10 ber 7 ber 3. Zati G, 6,77 bider 10 ber minus 11. Bider, maiztasuna 3.000 berbi. Beraz, datu hauek kalkulagailuan sartzen baitugu, izan beharko duguna izango da kilogramo, ze dana fan egiten da, eta emaitza zuek kalkulatu. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikustegatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.